Kaixo txotxi izan dut? Zelan. Ondo, zu zelan? Bai, ederto. Ederto? Bai, venga, guazen. Lehenik eta bain, nor da Txotxeriz Navarreta eta zergatik hautatu du lekua? Ni oraingo alkatea naiz eta orain berriro presentatzen naiz alkate gai moduan edo zerrendaburu moduan. Eta toki hau aukeratu dut, lujo bat delako hirigunearen erdian nolako parke bat izatea eta gaurko eguraldiaren gainera oso egoki iruditu zait. Zeintzuk dira EH Bilduren programako lerro edo ildo nagusiak hauteskunde hauek? Lehen eta behin Osinburu eraikina amaituko dugu, horko azpiegitura soziokulturala, hori bi fasetan egitea aurreikusita dago, baina ikusirik atzerapenak izan dituela, pandemia dela eta gero material eskazia direla eta fase biak batera egingo ditugu eta guztiz amaituko dugu. Orduan, gaitasuna ekonomikoa daukagu, hori finantzatuta dago eta udalak ez dauka inolako zorrik. Horrexegatik, horrez gain sartuko gara inbertsio berri batzuetara. Soiloko udaletxeko eraikina goiti bera berriztatuko dugu eta baita ere hemen atxetako lokal soziala ere berriztatu, handitu eta egingo dugu eta Uribarrin komun publiko autogarbigarriak instalatuko ditugu. Eta bestea uraren kontua da. Hor proiektu zentrala izango litzateke depositu handi bateko izarri gainean egitea, hortik hornitzea dana, baina momentuz egingo duguna da olako Pompeo estazio bat instalatu Zelaikon, hortik Urpasoroko ura eraman bi depositu nagusietara, oraingoetara, Zabale eta Otxandurira, eta hortik hornitu herri guztia. Eta soion momentuz bertako ura erabiliko litzateke. Gero, beste asunto bat mugikortasunarena, ezta? Mugikortasun plan bat egingo dugu erdigune osorako, Garondo, Elexalde, Uribarri eta Iberlandarako, hori ere aurreratzen ari gara eta hasiko gara horrekin ere. Eta beste alde batetik dauzkagu etxebizitzan kontua, ezta? Etxebizitzan nahi duguna da eskubide hori benetan errealitate bihurtzea, eta horretarako ditugu proiektu kooperatibo bat martxan Garondon, Soilon ere beste proiektu kooperatibo bat martxan ipintzekotan gara, parte hartze prozesu baten bitartez, eta horrez gain alokairu etxebizitzak eraikiko dira Eusko Jaurlaritzarekin hitzarmen bat sinatuta daukagulako. Oraingo arau subsidiarioa nahiko sarkituta daude eta beraz plan orokor berria egingo dugu daton legegintzaldi honetan hasiko gara lantzen. Eta beste alde batetik aldaketa klimatikoaren inguruan hor apostu fuertea egin dugu orain arte, horrekin jarraituko dugu arlo ezberdinetan eta baita ere basoen kudeaketa plan bat egin dugu 20 urterako, horrekin ere jarraituko dugu. Eta beste alde batetik hor daukagu zaintzaren kontuak, zaintza komunikatarioa, babes soziala eta guzti horretan ere egoera okerrean daudenak lagunduko ditugu eta laguntza humanitarioa mantenduko dugu eta orain arteko politika jarraituko dugu egiten. Gero jarraituko txertatzen ikuspuntu feminista gure udal jardueran eta enplegu arloan ere horari gara orain arte lanketa egiten, horrekin jarraituko dugu, enplegu eskualdeko lanbiderekin horko planean parte hartzen, bai gaztei planean eta baita Bakiolako industriagunearekin daukagun akordioaren bitartez enplegua sortzen herrian. Eta gero kultura eta kirol arloan hor batez ere parte hartzea eta elkarlana da, herriko elkarte guztiekin etxarmenak ditugu eta hor inbertsio batzuk egingo ditugu ere, alde batetik pumptrak instalazioa ontxe datozen asteetan hasiko da egiten, kalisteniarekin batera jente gaztei eta umei begira, eta gero herriko bolatokia goitibera berriztatuko dugu ere. Zeintzuk dira EH Bilduren euskararekiko konpromisoak hurrengo legealdirako? Gure euskararekiko konpromisoa da gure nortasun ikurra, ezta? Eta azken urteotan lortu dugu, udalak adibidez, euskaraz funtzionatzea. Lan hizkuntza eta zerbitzu hizkuntza euskara da. Euskara ikasteko laguntzak ere hor martxan izango ditugu, eta orain UEMan sartu izanak ate berria zabaltzen ditu, erabilpen mailan ere aurrera egiteko. Zergatik eman behar dio Arrankudiaga Soilok bere konfiantza zure zerrendan?
EH Bildutik erakutsi dugulako kudeak eta gaitasun oso handia daukagula. Inbertsio handiak egin ditu eta hala ere udala egoera ekonomiko ezin hobean dago. Beste alde batetik proiektu pila daukagu eskuartean, oso proiektu interesanteak, herri honetan bizitza kalitatea hobetzeko, eta gero beste gauza importante bat. Gure zerrendan doan jentea egunero herrigintzan lanean ari den jentea da. Ja proiektuetan sartuta dauen jentea da, ekipo oso orekatua egin dugu, eta gainera jente gaztea sartu da, berez legegintzaldi hau izango da baita belaunaldi berrien legegintzailea. Nola edo hala, belaunaldi berriei lekukoa pasatzeko legegintzaldia.